Bai, Oiana, hirugarren galdera. Zagarrek marka Euskal Zagardo ekologikoan oinarrituta dago. Baina 5 urteko baserria, Olaberria osoa, zure osoba, zer dira Zagarrek markaren barruan? Zagarrek markaren atzetikan, nik sortutako hitz jokoa da, Zagarrek, da Zagarra hitza eta rek da nire abizenaren lehengo partea gehituta Zagarrek. Rekalde, hoi da, barkatu. Eta hitz joko horrekin Zagarrek atera no. Zergatik nahi nuelako familiari ere bai, pixkat toke hori eman eta beraien omenen egiteko. Eta, atzetik zer dago, nik nekazaritza eta beltzentzen ikasi ondoren, zeo egiteko asuma nuen. Beti da nik gustatu zaizkit animaliak eta egon nintzen oioekin lanean, gero lehengusuek ardiz ditute eta pentsatzen nintzen agian ardi eskolara jutea edo. Eta, gauza baten eta beste artean nire osaba afizionatu modun hasi zen nire aitonak lanatutako sagaztiak erabiltzen, hor egon ziren eta hor inorrek ez zituen erabiltzen eta nire osaba zizen pixkat hori martxan edo errekuperatzen nahian, azkenean ditu zuhaitz batzuk oso gutxi, baina 50 urteko zuhaitzak dira. Eta horiekin hasi zen pixka bat etxean, etxeko konsumorako probatxoak egiten, zukua, zagardoa eta horrela. Eta niri fruta eta landarek ere asko gustatzen zaizkit eta poliki osabarekin zagardo egiten eta horrela azkenean asko gustatu egin zitzaidan mundua eta apostu egin nuen. Gero ere ikusten genuen zegoela falta hori zagardo, hemengo zagarra ez zegoela. Zagardotegi asko kanpoko zagarra erosten dute oraindik. Eta gero beste alde, behin ja landaketa egin da proiektua martxan jarrita hasi nintzen nire baserriko historia irakurtzen. Beti izan dut hor, liburu bat, eta daude beste dokumentu batzuk, erregistro batean, eta Eta irakurtzen deskubritu genuen, nire baserria, Aranburuduna izena, bere historia luzea da, lehengo dokumentuak dira 480 urtekoak gutxi gora bera, eta hor jartzen du, zona hori zagarra produzitzera destinatuta zegoela, eta zela Olaberria osoko zagardo gehienetarikoa, ze baita ere daude beste baserri batzuk ere zagardoa egiten zutenak, kasu hontan nire baserriak egiten zula zagardo dexente, Irunen bertan. Eta nik landatutako larreak zirenak lehen zagarrondoak zeuden. Orduan egin dut pixkat historia hori berriro ekarri, bueltan. Oso ondo, eskerrik asko. Zuri. Erantzunagatik.